Bat, 1993 urtean sortu zen. Orduko denporetan, arratierrak gehienak baserretik bizi ziren, gazteak enplegu industrialan bile bizen, arratian ezegoan eta beharren gehienak kanpora ibate ziren. Horretaz kezkatute, bertako gazte talde batek, konprometituak, arratien enplegu industriala sortzeko asmoagaz bat sortu eben. Gaur egun, 1.300 lagun gara, bertan beharren gabiltzanok. Egiten dugu batzen, batezbe gure negoziorik handiena kotxeentzako osagaiak dira. Pedalagaitik, munduko kuota 5% da, daukaguna pedalana, eta gero plastikuzko frontenak. Bat hasieratik egonda errota sortzearen proiektua. Egoera ekonomikoari, sozioekonomikoari buruzko kezka sortu zanean arratian, hor hausnarketa talde bat egoan, eta bertan batzeko bazkide batzuk parte hartu eben. Errotak asko lagundu izan dozku arratiako egoera sozioekonomikoa ezagutzen. Bertako enpresan barri izaten, instituzioakaz eta udaletzeagaz harremanak sortzen, gero errotagaz hainbat proiektutan parte hartu izan dugu. Alde batetik formazio ekintzatan parte hartu izan dugu. Eusgara proiektua guretzat proiektu importantea da. Errota proiektua dela eta Zuleibar indartu egin da. Zuleibarregaz proiektu batzuk batera atera duguz. Eta errotagaz lan honetan beste enpresa batzuk ezagutu izan duguz. Uste dut, errota inguruan enpresa sare interesante bat sortzen ari dela, eta hori da guretzat baliagarria dana eta indartu gura duguna. Aurretik esan duguzen ekintza guztiek danak aberastuten dabe bat. Bai formazioa, bertako jenteantzat formazioa, bai Zuleibarregaz egin duguzen proiektuak, horrek ikasleakaz lotura bereziak sortzen dauz. Gaurko ikasleak etorkizuneko langileak izango dira, eta guretzat oso interesgarria da hori errelebo generazionala bertako jenteagaz egitea. Batzek arratia hobetzeko ekintzetan parte hartu gura dau. Eta gure leku naturala horretarako errota fundazioa da. Nik bai, probetxe gure neunke tarte hau deialdi luzetuteko arratiako enpresa handienei errotan parte hartzea. Uste dut zerremon asko deukule, errotari eta bertako enpresei, eta benetan guretzape oso aberasgarri da. Mentxe luzetzen dut deialdi aurrepe errotan parte hartzeko.